Asteazken aiak 27an banatu zituzten merkataritza eta turismo sariak Gasteizko lehendakaritzan. Bertan Inigo Urkullu lehendakaria eta Arantza Tapia ekonomia garapen eta lehiakortasunerako sailburua izan ziren. Tolosa Merkat proiektua zaharkitutako hiri inguruen dinamizazioan oinarritzen da, eta Tolosako kale nagusia, Tolosa Merkat proiektuari esker eta Tolosako udala eta Tolosa Ankoren laguntzarekin, lau ekintzaile gaztek hutsik zeuden lokal banatan negozio berriak irekitzeko aukera izan dute. Eragile askok parte hartu dute eta berei esker atea da hau aurrera eta berei esker momentu honetan kale nagusian, Tolosako kale nagusian argia berriz ere sartzen ari da, lau negozio berriz sortu dira, ireki dira eta hoiek traktore lanetan egiten dute beste 2, 3 edo 4 berri irekitzeko. Beraz, ongi egindako lan baten ondorioa da gaurko saria eta gure asmoa da behintzat berdin lana anbito publiko pribatutik egiten jarraitzeko eta herria bizi berritzen joateko. Merkataritza txikiaren bidez kaleak bizirik mantenduko ditugulako. Proiektua aitzindari hau duela 4 urte jarri zen martxan, aurreko legegintzaldian. Proiektuaren emaitza orain ikusi da, eta Eusko Jaurlaritzak saritu nahi izan du. Denera, 10 proiektu aurkeztu ziren, eta horietatik 4 bakarrik lortu dute lokala txukundu eta komertzio irekitzeko aukera. Azaroaren 23an inauguratu zen kale hau, festa, arte, eskulan, musika eta hainbat ekintzen artean, artearen kalea sortuz. Saria jasotzera, Ibai Iriarte Tolosako alkatea eta Juanjo Ruiz Tolosankoko lehendakaria igo ziren oholtzara. Jakin izan dutelako.